Urdazubin giro jator eta ezin hobean Montxo estatua. Mota guzietako pintxo goxoako gitartekoak eta plater kombinatuak dastatzeko aukera zabala. Egunero zabalik bederatzitatik goizeko ordu biterritara. Menu goxo bat dastatu nahi baduzu ere jantoki erakargarri bat aurkituko duzu. Arrain eta haragian espezializatuak diren sukaldariek prestatutakoa. Menuak enkarguz egiten dira. Montxo estatua bizita gaitzazu Dantxariniatik 2 kilometrotara gaude, Urdazubin, ongi etorriak izango zarete. Enjoying the sounds of my DJ right now. I need everybody to make some noise. Make some noise in here. Arratsalde on deneri. Urdazubiko bestetara etorri gera, Plaza Gandiorekin. Maite dugu bat etortzea, hemen beti badugu ongi etorria. Beraz, hasiko dugu kantaldi hau, agian plazak hartuko duzue, ez dakit hemen denok beren ahotsak ongi duztuen, atzo Irunen ziren, goizian sartu dira Irunetik, eta bai berrizuna da. Jaio pixka bali badute, barkatu, baina bezaldiko izen da hobeto. Beraz, hasiko gara, eta zuek ere gurekin berdin kantatu. Behar dugu plazak hartu elgarrekin darbaituko bizi.
zuek lehenbiziko aldia entzunen duzue. Disko bat bakinoen egina, guai dela 2 urte, eta guai atera dugu disko berria hilabete, edo hilabetean ukanen duzue sal lekuetan. Gure taldearentzat egina da kantu hau, Menditarra. Banka aldude gure pele mendia ez dugu ukatzen ala, ez da itxasoa. Beste gauz bat, ikusten ditutelarik hemengo buruok, emakume jango ikusten dut, gizon gutiago. Hemen zer nahi zu egitea, Bengoetxea eta Iriberria momentu untan jokatzen dute. Eta guk berriz abesten dugu. Biak ezin egin, bakoitzak hautatu du berea.
Gustatu zauzue? Iskoan izan duzu ere. Ondoko kantua, gaurko egunari ez dakit zer diferentzi kenduko dako. Kanpoan edo barrenean. Kanpoa da iruzkidenean. Ikusten duzu horre bero dela, hemen bero dagoela. Eta zuek abestu, gurekin batean. Hau ere gauza bera, kantu berria dugu. Kantu berria da egina, Xuberon egina da pastorala batetan egin zuten hitzok, ziren eginak Etxauni buruz. Etxauni. Eta Jean Etxar, Niko Etxarren anaiak zituen eginak bersuak egin zituen, Xuberonen gauza bera ebaitzen, Euskara galtzen ari baitzen. Ordukotz ere, Euskara galtzen ari zen. Orduan guk ikusten dugu orai ere nola dugun, baina denek indar bat egin dezagun, gure hizkuntza salbatzeko, gurea delakotz.
Agur Siberuari, agur Siberua. Eta zuek bai, gurekin batean. Thank you.
gaztek erranda dute ez dugula aski edaten. Ura galde egin dugu eta zerreza ekarri dute. Ordina zerreza merkia dago da ura baino. Irri pixkoa egin behar dugu, Festak hartako dira. Irrik ez bali bada, ez da gauz honik. Ondoko kantua, haue hemengo kantua eta, zuek badakizute, guk eixatuko gara egitera bestera. Aita semea eta beran daude. Aita semea eta beran daude. Ondoko kantu hau dene badakite. Dene badakite proventziaz. Hemengoak zireztela kotz. Gure ez gira urruti hemendik, Nafarroa.
izeneko kantu hau Eletako bertsolari batek egin zituen. Eletako bertsolari batek egin zituen herriko beste karietara. Eta partikulazki herriko bestak berdira beti antolatu eta bestak antolatzeko gazterik ez baldin bada ez da bestarik. Eta txaloak gazterik. Alegrantzian, bizigozian, egon behar, egitaizke betikoz gaztelegak azkar. Listora loror ez egon ilun eta bakar, hartu dezagon eskuz esku lagun elgar. Kartoxarak ezantzi eta berriak ditzagun ikasi. Horrela baizik ezin da gure eskualde polita bizi. Kartoxarak ezantzi eta berriak ditzagun ikasi. Horrela baizik ezin da gure eskualde polita bizi. Jende maiteak, zabalateak ikusentzun, anai arrebak denak iragun euskaldun. Ide bihotzak, haize hotzak ilon urrun, ekaizkeriak eroskoak uditzagun. Kartoxarak ezantzi eta berriak ditzagun ikasi. Horrela baizik ezin da gure eskualde polita bizi. Kartoxarak ezantzi eta berriak ditzagun ikasi. Horrela baizik ezin da gure eskualde polita bizi. Kantuzta jantzak, herriko plazan, egon airos, elgabekilan, egin ez lan, gauden uro. Gaztia! Herriko bestak, antola beti urte horoz, alaitzekotan beharrezko direlako. Kartoxarak ezantzi eta berriak ditzagun ikasi. Horrela baizik ezin da gure eskualde polita bizi. Kartoxarak ezantzi eta berriak ditzagun ikasi. Horrela baizik ezin da gure eskualde polita bizi. La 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 Segur gaztei buruz egin dugu, baina zuek bere gazteek ez dute gauzonek eginen. Orduan, dene behar du elkartu. Hala. Hemen ibiltzen ginolaik Banapara, Gipuzkoa, Bizkaia, maite dute, ikaragarri maite dute kantu entzutea. Hoi ama eskolarrie. Anai etxen da ez kontin,
Erdini joa itera, eneo pilare megitera, aizera dania se. Eitu duzu kantori ez? Denok? Edarra da kantori. Egin dugu, olola segituko dugu, ikusten dugu hemen ez direla bakarrik gazteak, badila adina gehiagoak egin dugu kantu xahar bat. Jauna gazte xarron bat, balima da. Iduritzen baitzea, zeruko izara.
Gabon gizon gazteak, onpainiarekin, goxbuduk egoitea, izan batzurekin. Harakizu gintzatzen, errespetorekin, erduak azaitzara, ilonduan berekin, lalai, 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 ilonduan berekin. Ene maite polita, urroteren bizi, azinak ieazo, aezer baineri. Aspaldik ostera, joan aria beti, eroso beretartez, nilakako oraintzi, lalai, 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 nilakako oraintzi. Ezilokera hobe, zuba hori joaitea, nita zigorri gabe, omisionea. Samurturen hotele, ez aitela pida, zatoenekin eta, ia joan egira, lalai, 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 ia joan egira. Zatoenekin eta erozugerari, leheneko hitzetan, garoen ez beti. Isimolatzen badu, utzazola guzti, ilezen izanen naiz, zuen zerbitzari, lalai, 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 zuen zerbitzari. Dena behar bainintu kantatu badira 21. Hemen ikusten dut urruñarko buru bat, eta urruñar batek egin dira hori denboran. 21 bersu badira. Bueno, 21 bersu ez dugu kantatuko, atxalde duzia pasatuko dugu, Hauek gauza bera polita, biziki polita. Eta hemen gauza bera, segur nahi pentsatzen dutela denek. Maiteak galdekin zauta. Eta denek berdin, Maitea galdegin zauta, hori nintzanez. Maitea galdegin zauta, hori nintzanez. Hori nintzela bainan, naru babez, naru babez. Maitea galdegin zauta, egun nintzanez. Maitea galdegin zauta, egun nintzanez. Egun nintzela baina, etxerik ez, etxerik ez. Maitea galdegin zauta, motxa banuenez. Maitea galdegin zauta, motxa banuenez. Motxa
dakienez, maitea galdegin zautan lania dakienez, lanian dakiela baina, gogorik ez, gogorik ez. Gaixoa hil behar dugu guzez. Gaixoa hil behar dugu gozez. Gozez ez naski baina, ergar maitez, ergar maitez. Ikusi duzue hemen gaur festauna da, gaur etorri gira, normalki etortzen gira xuriz besti. Eta gaur gaude beltzez besti. Ez denak ez da. Atzo Irunea joan da eta bidean galdu dugu. Atzo hiru xurizagon bidean galdu dugu. Eta gaur, nola etorri den, atzoko atorarekin etorri da. Ikusi duzuen Dominik, maite du unat etortzea. Ikusi duzu nola besarkatzen zuen, agian hemen emakumeak badaude, Dominik. Bon, segituko dugu, zozokeriak utzita, behar dugu zerbait erran. Hauek dene maite dute kantu hau. Egin dugu, eperra, gazteo maite dute.
Urdazubin giro jator eta ezin hobean Montxo estatua, mota guzietako pintxo goxoako gitartekoak eta plater kombinatuak dastatzeko aukera zabala. Egunero zabalik 9:00 goizeko ordubiterritara. Menu goxo bat dastatu nahi baduzu ere jantoki erakargarri bat aurkituko duzu. Arrain eta haragian espezializatuak diren sukaldariek prestatutakoa. Menuak enkarguz egiten dira. Montxo estatua bisita gaitzazu Dantxariniatik 2 kilometrotara gaude, Urdazubin, ongi etorriak izango zarete.